Kaixo, ni Monika naiz, 23 urte ditut, Donostikoa naiz, eta bake eta bizikidetza arloan lan egiten dut. Eta, nik hilerokoa daukat eta ziklikoa naiz. Hilerokoa iritsi zitzaidanean, horrela lehenengo sentitu nuen gauza lotxa izan zen, nik enuen eduki nahi, 13 urterekin edo izango zen, eta ere sekretismoa, ez? Nik nire lagunekin eta orokorrean nire ikasgelako neskekin horrela sekretuz hitz egiten genuen hilerokoaren inguruan, ez? Ez nahi genuen mutilek eta jakitea guk hilerokoa genula, eta hori ere nabaritzen nuen konpresak pasatzerako orduan eta horrela ezkutuan egiten genuela, ez genuen normaltasunez hitz egiten horren inguruan, baizik eta zerbait txarra izango balitz bezala. Eta orduan hori nire lehenengo oroitzapena hilerokoarena da lotxa ere beldurra, enekielako oso ondo hori zer esan nahi zuen, zer gertatuko zen nire gorputzean, enula horrela hilerokoa eduki nahi, ume izaten jarraitu nahi nuen, eta inorez konturatzea nik banuela. Orduan, horrelakoak gertatzen direnean garrantzitsua da horren inguruko informazioa edukitzea, edo hori irakasleak formatuak egotea ere klasean norbait hilerokoa jaisten baldin bazaio, edo klaseko baten bat lotxatuta sentitzen bada, hori ekiditen saiatzeko, eta hori gizartean ere orokorrean, protagonismo gehiago ematea ere, esperientzia horiei normalizatzea, denok bizitzen dugun zerbait delako, ez, gure prozesuan, eta garrantzi gehiago ematea. Orokorrean familiarekin ez da horrela asko hitz egin dudan gauza bat, agian tabu gaia gehiago delako, ezakiten naiz horren erosoa sentitu behar bada amarekin, agian hobeto, baina gizonak diren senidekin ez dut aurkitu horren inguruan hitz egiteko momenturik edo aukerarik, naiz horren eroso sentitzen, baina horrela orokorrean nik esango nuke lagunekin, baita ere beraiek normalean gauza bera bizitzen dutelako, edo oso erresa delako identifikatuak sentitzea, eta agian nik uste nuen gauza bat arraroa zela, edo ez dakiz zer, eta beste batek esaten dit, niri ere pasatzen zait, edo niri horrez gain, nik ere ditut minak bizkarrean, edo orduan azkenean gure artean hitz egiten ere konturatzen zea ez dela arraroa, ez? Ze oraindik ere, nahiz eta aurrera pausoak egin eta gehiago hitz egin horren inguruan, nik uste dut ez dela guztiz normalizatu, hori ere iragarkietan eta ikusi dugu zelen, iragarkietan ez den ateratzen hilerokoa ezkutatzen zen, orain ateratzen dela, baina askotan ematen dit sentsazioa dela izugarrizko gauzak egiten, ez? Nahiko ohikoa da iragarki hori edo anuntzio hori agertzen dena neska bat pinopuentea egiten, hilerokoa daukalako, edo eski, edo ez dakiz zer, askotan ere, iruditzen zait, joaten gerala beste estremora, ez? Adibidez, hori iragarkien esparruan, komenigarria izango litzatekela, gauza normalak agertzea, ez? Emakume bat, edo pertsona bat, hilerokoa etortzen zaiola, eta produktuak erabiltzen dituela ez ikintzeko eta bere bizitzarekin aurrera egiteko, edo ohean egoteko mina daukalako, edo bestelakoak egiteko, baina ez jutea beste exagerazio modu batera, baizik eta hilerokoa bere horretan lantzea. Eta orduan, nik uste dut horregaitik oso garrantzitsua dela sentsibilizatzea, bai gazteei, bai adineko pertsonei, beraiek ere ulertu dezaten pixkat ze gertatzen ari den, zer aldaketak izango dituen zure gorputzak, eta horren aurrean, bai emakumeei eta bai gizonei, ze askotan ematen du informazio guztia emakumeei zuzenduta egon behar dela, baina ere iruditzen zait garrantzitsua gizonek honen inguruan jakitea, esan duan bezala beraien alabekin edo ingurukoekin ere kapazak izateko gai hauen inguruan hitz egiteko, eta beraiek ere deserosotasun hori ez sentitzeko, azkenean gauza normala eta naturala delako orduan orokorrean, gizartea pixkat sentsibilizatua eta ezita egotea hilerokoarekin eta baita menopausiarekin ere. Nik orain ere zikloa hilerokoa iristen zaidanean, normaltasunez tratatzen dut, ez da hori gaztean nintzenean bezala
ezkutatu nahi nuela eta lotxa pasatzen nuela, ezik eta hori nire eguneroko zerbait bezala hartzen dut hilerokoa etortzea, eta bere sintoma on eta txarrekin, ez dut esango ez da dena polita denik eta arrosa koloretakoa, baina bai, bizitzako zati bat bezala hartu dudala.